Kaixo, sexis! Lanzaroten egon naiz oporretan. Hemen dago ekarri dudan poltsa, beste egun batean egin dezakegu zer dago nire poltsan, ze bueno. Baina gaurkoan, astebete oporretan eman ondoren ozkailua betetzeko, ze bueno, dago horrela. Gaurko gauza erdiak egongo dira, kaukatuak edo gaizki, ze bueno, aporatzen dit gehi. Dendatik pasa naiz, bai supermerkatu batetik eta auzoko denda batetik, eta egingo dugu jaula erosketaren jaula, astebete oporretan pasa ondoren erosketaren jaula. Bide batez, zer esaten didazue, heldua izatea den estafa, da, kriston estafa, heldu funtzionala, ez da existitzen. Hemen badugu auzoko fruta denak, claro, dira, kasi ordubiak etzen apenas geratzen eta erosi dudana izan da pepino bat, ze oporretan probatu pepino entxala bat, hola super fin laminatu da, eta pikantearekin, eta zegoen superona. Kalabazina eta bi tomate gaudela. Guztia, uste dut kostatu zaidala 6 eta piko. Hau, supermerkatuan nire uzan bago alkanpon niretzat dela merken. Beste bideo batean egin dezakegu nola antolatu poltsa bat, hemen denak abitzeko, ze jo gaitezke kontatzen. Kontatu eta bideoaren bukaeran, komentariotan, ea somatzen duzuen zenbat dauden. Pikoteatu nahi dut. Asteburua da, relax, oraindik oporretan gaude. Nire perdizioa, Tijuana, Iru Lima, Kanarietako platanoak. Zuek badakizuet daudela platano harrak eta platano emeak eta horren arabera badituztela propietatez berdinak, zenia horrekoan ez dakit TikToken edo Instagrameko reelsetan aterazitzen eta geratu nintzen flipatu. Batidotxo goxoak egiteko bazuen 2 euro baino gutxiagoan bakoitza eta berdin marrubiek. Batzuk egongo dira fifu, pero espeteka, fueta, yogur grekoa, ipa bat, garagartoa, kefirra, bi yogur hauek, me encanta. Kefirra berez yogurra, desodorantea, gastatu nolako korreta, arrautz egosiak, gaztunu, urra, kendu dut Coca-Cola eta konturatu naiz nire gustatzen zitzaidan ez dela gasa. Esnea, beste garagardo bat, eta dozena arrautza eta guzti hau 36. Guztia gastatu ditut 52 euro inguru. Ze iruditzen zaizue, asko gutxi.